2 eta 1, hasi berriak, jaunda jabe, Goenkale, pilotari, eta hoien guztien ondoren, gutarrakek aurkezten dizu, Oier Egaña, Senartxoren paperean. Estarrin Senartxo. Janire Azkueta, Santa Janireren paperean, Estarrin. Hau da, Maritxu eta Bartolo aizue. Adiskidetasuna, konfiantza eta pasioa azkeneraino. Senartxo, egon guardia sumareta mesedezke kriston piso badaka. Senartxo, guaporik zauz, Hombre, baneki. Zelako estiloa, zelako planta hain galanta da guzti. Hostia, kita, dibortzen nahi dut, Senartxo, eta zu sinisten duzu? Nik ez, ze ba. Oiurtxo. Pozik? Lasai, ez da eroiko. Oier! Koitzutan hau. Oier! Hola? A ver, oye, espabila. Oier, eraman ez ere. Oier! Mareto barkatu, baina nik gauzak egiten dizkizu danean, zuk eskuak ez dituzu behar. Ez ditez egin, Senartxo, mesede, lagundu idazu. Esposo? ¿Qué te esposo? Igual, Hau, Ai, maridito. Feden está encantado. Asko gustatzen zaio. Ai, maridito. hau da, Janirek eta Oierrek elkarren artean montatu daukaten jolasa edo. Janire. Santa Janire. Esateko zerbait ez? Listo. Beti txantzetan gaude eta oso ondara ematen gara, eta horregatik, bueno, momentu horrelako politak brometan eta barra agertzen dira. Oier, Senartxo, Esan, nahi. Janireren hitzetan zu enkantauta omen zaude. Gustora alegia, pozik. Bai. Beti. Txantxe eta txantxe artean. Batzutan, pixka bat, hola, arduratuta ez, harrituta, baina... Harrituta, zergatik? Komentario batzuen gatik, baina... Onontzat, ardura ona. Bai. Ai. Rollo ona, orduan. Rollo ona, beti. Hori uste dute denek edo? Ni uste ez amodio da, hola horre. Bai. Ego ninxilik. Nire ez bidatola. Aitor, ikus dezagun hau, ze Janire eta Oier eta Janire, lagunak bakarrik, Aitor. Lagun onak oso ona gainera. Baina behar bada diskidetasun hori urrutiegi ari da iristen. Janire, Santa Janire, guztien ahotan. Janire egin duen ustea. Ondo? Ondo, primeran. Bai, primeran. Bai, zera. Ez dakit, eske batzutan, ez dakit, iritsa zait, ez dakit ez babeak gauz batzuk esate izkizula eta zuk igual ez azula. Ai, oiurtxo. Nik bai uste Janirei pixkat Oier gustatzen zaio. Ara, bitxos! Agur! Noren ondoan egingo dut Oier eta Lireren artean. Nik ondino ez dut lekuria hartu. Beraz, bosta sola niri noren alboan lo egitea. Ni beti besarkadak musuak eskatzen ditut, beraz, oean ere bai. Senartxo! Kabroi bat zera, Esatitako ez da pasako. Ba, hemen dotorri. Sí, ya, amen, al espacio. Ua! Joder, cago en la leche. Nik uste nuen, bera nire atzetik zetorrela, eta nik berari minez egiteko, pizka bat, juten nintzen. Ja, ez juten zeinan, ez. Osea, alde egite zenun, hola... Oso lagunak gara, niretzako pertsonarik bereziena da, etxe honetan. Azkenean, kamerari esan, nortzuk dira komplikatuagoak, neskak ala mutilak? Emakumeak, zen noguna duda. Eta Janireri bai egiten dutxela tilin Oierrek. Oier eta Janire! Oier eta Janire! Bueno, ja. Eta berren egon ginen hitzak egiten horretaz, eta esan zian, hori, tontola nezela, nik nire buruan paja mental bat egin dut. Nik uste Oier dagoela pixkat ja naskauta. Etzen izan musu batzuk eman. Bai, eman egon, baina lagunen arteko musuak, Lagunen arteko musuak. Ba, igual... Puntualizazio. Kontu zibili. Hombre, nik uste
Janire Oierren atzetik doala. Ai, Oiertxo, senartxo, ez dakiter. Zenartxo, zino diazu. Ez, nire nago eta gero. Ez, nire nago zen imago nago. Norela izan da gitea, negoan irea. Eta Oier, pixkat, hau duten dala. Esaten, eta senartxo joaten da hortik. Barrote migotia? Buketo bere gantzuri? Ba, beti beran gainien egoten da, eta... Zenartxo mimo pixka behar dute. Ba, zen behin furgonetan hori senarrearena eta holan deitzen, eta... Bera mujerdita ere deitzen dit, Normalen ez diot deitzen esposa edo holako gozak. Nahi beregaz hitzekin nuen tabernan, eta uste dut dena argi eta garbi utzik nula, base lasai. Igual ez da guain argi, Misterioa! Morgan, hola ni bada espada zure ondoran ator. Bai, ondo goza, xeri. Argi daude gauzak edo ez, edo zer dago hemen. Honena, hoi esplikatzeko bilak izango ja noski, baina egia da danai galdetu zitzaigula tema hori buruz, eta bueno, bakoitzak bere ikuspuntu haukan, nik nerea eman nion bilei, bere garaian, momentu hortan Oierrekin tokatu zitzaiten hitzaitea, eta egia esan pentsatzen una esan nion. Hoixe, ba igual batzutan bai ikusten da, ba igual Janire keio dago bere gainen, eta hoi ba esplikatzeko garaia igual iritsi ala, ez? Aklaratzeko bada ezpada, lagunen arteko musuak nola eman, ze? A ber, gero bada egia, pertsona bat edo bestiak gehiago eskatzeula edo... Adibidez, igual pertsona bat da gehiago gainean eotekoa, heldu, ikutxu, musu, ez dakize. Eta ez datu gutxigo, ni horren nahi sartuko, baina beraien arteko erlazioa, behaia jakin beharko gu ezer da hon. Nik uste, Oierrena argi. Nik uste, eta gaina ikusi, eske iritzezait ikusi iteala. Oier, argi, eta garbi! Nigatik bai. Bai. Nire partez bai, bentsatu ikusten da, ez? Baina zuk txantxa hauek eta ondo daramatzazut, ez dago arazorik eta... Batxotan hori, behar dut nire espazioa, eta esan nion berari, batxotan behar dudala nire lekua, baina normalean bai. Santa Janire? Ez daukat ezer esatekorik, oso lagunakara eta jazta. Ez dago besterik. Agian egia da ni batzutan pixkat pesada nazela, baina guztiokin, ez bakarri berarekin. Aitorrekin ere, Aitorreri mimo berdinak emoten dizkiot, eta guzti, diferentzia bakarra dago, nola, Oierretan nik hori zenartzoa eta emaztea edo esaten dugula, besterik ez. Eta ni jasotzeko dala kolpeak, Ja, joder, letxe pila.